Ondo, hemen egualdi nahiko politxegaz, lainotut eta baina hain eguzki berintza batzuk eta urtetzen dabiz. Txikeurek eskolan beti aukeratzen dabiz hegazti batzuk urtien desberdinek izaten direz batutan. Eta urtero lantzen dabe hegazti horren bizi ziklo guztie, bai noran migratzen dabeen, bai natur ikuspuntutik, bai geografia ikuspuntutik. Batzutan matematiketatik hasi eta asignatura guztiziek edo materia guztiziek hegaztizen inguruen da bueltaka egiteko. Eskola txikize direz, eskola direz bata Artiakoa Montorre eskola, baina gaur eure bitxaketok egu. Eta Urretxindorra eskoli musikekoa. Nika saldu bierrien, amendekotaz laguntxui, Libe Intxausti da, Libe Intxausti eta Aiur Goldaraz, eta eurek izango dire, nik uste dut, zegoen galderak eta erantzun botzuenak eta euren esperientzize kontauko da dena. Asko, baina batez ere Arrano Arrantzalea, Urretxindorra eta Tariña. Eta 8 zen hasi zen, baina gu 2 urte hasi ginen. Zenbat urte daukazuz? 11. Eta musikako eskolako 6. mailara zoaz. Zine landeko zuen martxan orain? Nagusiak Urretxindorrarena eta txikiak Txontarena. Aiur. Aiur. Itxikortasuz kasuak aiurri? Bai. Erto. Oso, aiur eta eta... Italianoekin eta Afrikarekin eitzegu berba. Eta ondo konturtu zarie aiur? Bai. Ulertu zarie? Bai, ze inglesez eitzegu, ze... Gai bertzen terrori, ustetan jazu, Hombre, ondo dago eta hemen ikusti bat hori ferektiek eta ez dugu zenak izetzen. Marroia da txikia da gure txoria, doinu polita dauka benetan alaia. Trailalalai